Eusko Legebiltzarra ez da foro bakarra bakerako erabakiak eta erabaki garrantzitsuak hartzeko orduan. Bai, ez da foro bakarra, zuzen ere, lurraldetasunari begira bakarrik Euskal Herriaren zati bat hartzen duelako, eta bestalde batetik erakundea den aldetik ez diolako lekurik ematen, prinsipioz edo ez dago presente momentu oro, gizarte zibila, eragile sozialak, eta orduan foro garrantzitsua da, zalantzarik ez, eta kontuan hartzekoa, aurrera pauso handiak eman daitezke, baina kontuan hartu behar dugu bakegintzan oso prozesu prisma modukoa dela, aurpegi asko dituela eta alde askotatik heldu behar zaiola prozesuari. Zentzu horretan, Baionan asteburu honetan eman den foroa garrantzitsua dela komunikatu duzu, hainbat erabakitara iritsi dela, nola joan da foro hori? Egia esan post-pozik etorri nintzen handik ikusi nuelako egiatan martxan jartzen ari dela bake prozesua eta ez dela Hego Afrikan edo ez dela Kolombian, hau da, gure etxean eta gure bake prozesua, Euskal Herriari begira. Eta hor, bildu izan direnek transmititu zuten sensazioa egingarria dela. Badaudela oinarri nahikoak bakea lortzeko, badagoela konjunzio bat, badagoela elkar ulertze bat alderdi guztien artean, eragile sozial guztien artean, eta eskutik lotuta joan daitezkeela estatuen gana. Eta gainera, ez dugula zertan itxaron estatuek pausoak eman ditzaten. Guk eman alditugu pauso horiek elkarrekin. Eta nik handik hartu nuen mezua, uste dut honek harri behar dugula. Egietan arduratu ninduena izan zen hemengo alderdiak ez egotean.